Alperrik Elizondon patu zuen eta Donostian ere bai, Jesus. Pues bai, ikusi dugu denbora errein bat zuela eta animetu gara gure buelteskat ematera, bai. Erki, igual ez da Elizondon bezain bertze herramienta eta materiali, baina, bueno, zerbait ere bada, ezta? Bai, bueno, hemen gutiago da, hemen nola dina artisanak onduten ere bai, jende parasta badaile, eta bueno, beti klientia ez den espero tokin agertzen da, bai. Erki, gainera, usadio duzu ez, urtero unetortzea? Bai, beti ditoztik torri gara eta gustatzen zaigu mantenitzea usaia, bai. Erki, eta Elizondon erakutsi zinutenaz aparte bertze berrikuntzaik edola, behizue? Ez, gauz berditxue dire, bai, gauz berditxue garritugu, makin bat beste desberdine, baina, bueno, idea generalen berdintxue da. Makin txikixako batzuk, bai, ikusteko jendeak, nola bat diren baseri txikiagoak horrengatik, bai. Erki bada, Jesus, esker mil eta zorte hon. Segi bizkor, bai, zuri, aio. Eta Roxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben.
Ibar Resano eta Oier Cañamares. Irabazten duena lehenengo mailan jarraituko du eta besteak berriz maila galdu egingo du. Egin beharreko lanak bi kanerniko, bi enbor, hiru eutzakoak eta oiniko bat izango dira. Bigarren saioa berriz Nafarroako gizonezkoen arpana txapelketa ikusiko dugu. Eta bertan, hiru bikote arituko dira. Hauexek izango dira egin beharreko lanak. Etxanda jarritako kanardiko enborrari 7 korte, zutik jarritako kanardikoan 4 korte, eta etxanda jarritako kanardiko enborrean beste 7 korte. Eta gero azkeneko saioan, 2008 urteko hirugarren mailako Euskal Herriko aizkora txapelketa finala ikusiko dugu. Gogoratu nahi dizuegu bertan 17 kirolarik eman zutela izena, eta gero hemen hiru kanporaketetan gailendu diren seikotea ikusiko dugula, saio bakar batean. Hauexek izango dira egin beharreko lanak, hiru kanardiko eta bi enbor hirurogei ontzakoa. Esan behar da baina, gaur ekitaldi osoan eragiten den egurra, Irati Soroko Adela eta Ona Mariakoa. Nafarroako lehenengo mailako aizkoelari jeitzia kanporaketa eroginez, urte Nafarroko lehenengo mailan, beren urtea Euskal Herriko lehenengo mailan, 25 urtekin hasita aizkoran, metro bat eta 79 zentimetro, 77 kilo, 53 urte, Iban Resano! Pasa gaitezen Nafarroako gizonezkoen arpana txapelketara. Euren lehenengo urtea elkarrekin, sokatiran eta txingani ibitakoak dira. 29 urte bana, elkartekoa, berriozarkoa, Lurgil eta Iker Goldarena. Urte elkarrekin, 34 urte eta 57, 2016 urtean txapeldun orde lortu ziren Adrián Berruezo eta Alberto Teiza. Eta seikote hau osatzeko azken biak, 52 urte eta 53, 7 bider Euskal Herriko txapeldun, 15 bider Nafarroko txapeldun, 25 urte elkarrekin, Josetxo Barberena eta Iñaki Barberena, txarron mesede! Pasa gaitezen hori.
Gipuzkoatik, Hernaniarra, 3 urte, Euskoran, urriaren 10ean Larrabetxun 8 minutu eta 54 segundorekin sailkatu zen, Suari Rodríguez! Nafarroatik, Zubietatik, 8 urtekin hasitakoa Euskoran, urriaren 10ean Larrabetxun 8
Arrezano eta Cañamares eta Arrezano, buruz buru.
Eta eman dute epaileek agindua.
Epailea, 9 minutu eta 4 segundu eta 48 zentesima dio Arberena taldeari. Txaloak mesedez. Adrián Berruezo eta Alberto Urizak 10 minutu eta 43 segundu behar izan dute lana bukatzeko. Txaloak aurreri breve. Eta Lur Gil eta Iker Bondarbarenaren denborak 13 minutu eta 58 segundu. Txaloak mesedez. Laugarren lerrotik Patxi Mintegia, laugarren lerrotik Suban Kamaian Cañamares, bosgarren lerrotik Jokin Urreta Bizkaia, eta seigarren lerrotik Julen Gabirondo.
Zurkorrera. Atxikimendiare, 1 minutu eta 50 segundu.
Nafarroako gizonezkoen arpana txapelketarekin hasiko gara. Hirugarren postuan, euren lanak 13 minutu eta 58 segundutan bukatu dituzte. 29 minute bakoitza. Eta gaur, lan ikaragarria egin duten Lurgi eta Iker Goldazarena. Bigarren postuan, euren lanak 10 minutu eta 53 segundutan bukatu dituzte. 24 eta 57 minutekin. Eta gaur, txapeldun ordea, Adrian Berrueto eta Berto Taifa. Sari banaketan, Donestebeko udaletxeko zinegutsi den Oier Zulaika. Irabazlea, euren lanak 9 minutu eta 24 segundutan. 52 eta 53 urte, 25 urte elkarrekin. 15 bider gaur arte Nafarreko txapeldun, 7 bider Euskal Herriko txapeldun. Eta gaur, Donesteben nagusitasunez, maisutasunez, 2021 urteko arpana txapelketaren txapeldunak Josetxo eta Iñaki Barberena. Txarrak mesedez! Sari banaketa lanetan, Nafarroko Berakunderen presidentea den Jon Telletxea eta Euskal Herriko Herri Kirolen Berakunderen lehendakaria den Igor Uñabeitia. Seigarren postuan, 14 minutu eta 24 segundurekin, Patxi Mindegia. Txalo mesedez! Sari banaketa lanetan, Nafarroako Berakundearen lehendakaria den Jon Telletxea. Txalo mesedez! Bosgarren postuan, Suarri Rodríguez. Txalo mesedez! 14 minutu eta 5 segundutan, Suarri Rodríguez. Sari banaketa lanetan, Donestebeko udaletxeko ordezkaria den Oier Zulaika.
Sari banaketa lanetan Euskal Herriko Herri Kirol Federakundearen presidentea den Igor Muñabeitia. Se ha equivocado. Nos pillaba el camino que no era. Hirugarren postuan, bere lanak, 13 minutu eta 9 segundan bukatuta. 32 urtekin, Gipuzkoatik Hernaniarra, eta aizkora bakarrik 2 urte daramazen, Julen Gabirondo! Sari banaketa lanetan, Oier Zulaika, Donostebeko udaletxeko ordezkaria. Bigarren postuan, 13 minutu eta 17 segundan. Nafarroatik, Arosterikoa, 15 urte aizkoran, 22 urte bakarrik. Eta geu, txapeldunordea den Juan Cañamare! Sari banaketa lanetan, Nafarroako lehendakaria den Jon Beietxea. Apustu bategaitik hasi zen aizkoran, segan eta aizkoran. Juventud txapelketa berean txapeldun. Gipuzkoatik, Donostiarra, 11 minutu eta 29 segundu. Eta gaur, zuen guztion aldean, Donosteben, azaroa, 13. Euskal Herriko hirugarren mailako txapelduna, Jokin Urreta Bizkaia! Sari banaketa lanetan, Euskal Herriko Herri Kirol Federakundearen lehendakaria Igor Muñabeitia eta Nafarroako Herri Kirol Federakundearen presidentea Jon Beietxea.
eta Arroxa hemen gaude zuen esperoan Donosteben.